Txoria zegoen kantari. Ene, edurne, malkoak daude, zure begietan, zer gertatzen zaizu? Lasai, Maitena. Abesti horrek unkitu nau. Nire amonarekin euskaraz abesten generako. Bai, abestiek euskara babestu dute. Bernard Etxeparek bizi luzea ziurtatu zion euskarara. Lehenengo liburua euskaraz argitaratu zuen eta. Egia da, Linguae Vasconum Primitiae 1555 urtean argitaratu zuen. Bertsotan idatzita, euskarari adimundura idatzi zuen. Poema horietan herriko bertsolaritza teknika erabili zuen. Betidanik bertsolaritzak mantendu du euskara. Gu ere bertsolari gara, entzun. Euskirain oroa, txantxangorri hori, eman beti egoak, bai euskarari.